Ideia sortu zen, gerrako kontua jasoten gebitzela, Oñatin, han sortu zen ideia, ba, politia izango litzakela, ba, 75. urte hurrena etorrela gerria zizala, eta politia izango litzakela emakumeen ikuspegitik, ba, zeo zeikia, gerriakin lotuta, eta, bueno, hori han sortu zen, baina gero, ba, ahotzaken lanien nabil, eta ahotzakeko lankide batzukin, eta gero aparte, ba, antzerkizaleko bat, kantuzale elkartekoa, eta hola, bueno, ba, batu ginean taldetxo bat, eta erabaki behar hori aurrera ateratea. Eta hori aurrera aterateko ba, sortu gehen Amantala Kultur Elkartea. Nire historia kontu honetan hasi zen ekaina bukaera aldera edo, ba, Idoiak kotxe egin zidalako, hautsa.comen lanean zegoen, eta Amantala Elkartea sortua zuten, justo pentsatu zutelako, ba, testigantza asko zituztela, ba, gerra bizi izan zuten edo gerra ondorengo emakumeenak, ez? Eta orduan iruditu zitzaien hori lau aizetara zabaldu behartzela, bueno, ba, urteetan eurak gorde egin dituztelako beraien barnean, ez? Igual plazaratu gabe eta bueno, baz, iruditu zitzaien bazala garaia modu batera hori transmititzeko emakumeen ikuspuntua zelako, ez? Eta askotan hori ba hor gordeta geratu da. Orduan berak deitu nindunean eta kontatu pixka proiektua, ba, bueno, berehala esan nion baietz, animatzen nintzala, eurak nahi zuten nik zuzendaritza artistikoa egitea, eta bueno, pues hori izan da pixka banere egin gizuna Amantalen ahotxean. Lutsi ditolo hauzik. Gu bai, bete natzien nire, baina jotan lutsi, garbitu zen horrez, barri jo dien, jarra itza, ura, barri jo, hartu prozesua luzi izan da, betiko moduan, ba, zein adirua, ez, lehenengo pauso horrek emutia, ba, ez, azkenean, ba, pertsona ez ezagunak izan da, ba, ez da samurra, ideia politia izan arren aurrera ataratea, eta bai, luzi izan da, ja, bueno, behin erabakitzea hartuta, ba, zinean testigantzak eta ba, zinta behiraketan, testigantza ba, pila bat behiratu geben, ba, topaiteko, ba, apur bat, ba, gerrako kontuak, eta gerra osteko kontuak, ba, emakumeak beti be, ez, emakume kontutako kontuak eta ba, bueno, ondo kontutakoak eta guk gura gabena, bueno, ba, gizarteko alordanak arketia gerra osteko, ba, giro hori, bai, eskola garaixa zelakoa zan, lana, ba, elizien indarra, nubixo garaiko kontuak eta gerra nola gogoratzen duten, gerra berez leherketak, gozea, gero eskola garaiak, dena pekatua zela, erlijioarekin zeukaten harremana, beraien senarrekin, orduan sailkatuak dijoaz, modu batera hor noa, gero bizualki ona datorren entzako bakarrik ez belarrietatik sartzea, beraien lekukotasuna baizik eta begietatik ere bai, eta horrela bihotzetarri izateko. Zaltasun handien aholako ikuskizun batena da egun bateko hor dagoa dela, ez? Behin egingo duzu eta orduan egingo den hori hortxe geratuko da. Hori bai, aldez aurretik ikaragarrizko lan handia dago,
bueno, ba, nire lana izan da pixka bat arkitektura ematea historia guzti honi, eta berez testigantzak era bueno dokumentala edo bueno ba dokumental gisa sailkatzea baldin badago ba nik horri ematea edo ematen saiatu naiz ba ikutu artistikoa edo poetikoa edo eta ona datorren horrek jaso ditzala testigantza horiek ba historia baten barruan ez eta horretarako oinarri gisa ba bueno erabili dut amantala, ez? Amantala indar modura, amantala kemena, amantala sentimentuak, ez? Edo isilpean gorde diren gauza guzti hor amantal hoietan gorde dituztelako eurak euren posak eta kezkak eta minak, ez? Eta ordun guk gaur ba amantal hoiek astindu egingo ditugu. Egin zuen bimankotan. Gure amonak ordea ez zuen astirik altu magikotarako. Gauza bitxia egin zuen. Egun handietarako zuen amantan zuria hartu eta jantzi egin zuen. Zeinen ederra zegoen amantan zuriarekin. Eta edertasunarekin batera heldu zitzaion kemena. Titziar Ituño darama ipui bat gogorat duko digu edo kontatuko digu umetan bere amona kontatu zion historia bat, ez? Nola amantalek ahotsa zuten eta ordun historia hori erabiliko dugu ari guztia lotzeko, baino tarte horretan tartekatuz dijoaz lekukotasunak eta bitarte horretan ba denetarik ikusi al izango da, ez? Ba kantuan Amaia Zubiria, Arian Unamuno fado bat abesten euskeraz, Zaloa kokain taldekoa, hainbat taldea, eta gero dago bueno, dantza talde bat, oinkari, eta hor modu batera eurak uztartzen dute tradizioa eta gaurkotasun hori, ez? Ba, badago beste persona bat Laura Martin garaikide, dantza garaikide egingo duna, hor lotura asko daude, ez? Eta bertxotan daukagu Maialen Lujanbio, eta bueno, ba, modu batera artista asko daude eta lekukotasun asko guztira ehundikora emakumez. Lekuko, bueno, bideotan ikusiko dugun 40 piko emakume dira eta holtza gainean 70 bat. Trazionamentu, epa mobiliare, zeo zarremate ziduten, baina olako koskor bat. Ogi koskor bat izaki eta katua galdu ziolan, iraganeko jakintza guri alegatzen zaigu olan. Saiatu gara Azpi Euskalkidanak ba, presentzia eukidaixen, eta 40 dira, baina bueno, beste emakume batzun ahotsak be antzerakoak izango zian. Ez dia, bueno, ba Gipuzkoako emakumeen ordezkari edo izango liak 40 honek. Danera 70 pertsona baino gehiago igoko dira hotzara, dana emakumeak, umia pe egongo dira eta bueno, sarrena beste zenbat urtekoen, baina ba bai, ba hor belaunaldi bat baino gehiago elkartuko dira holtza gainean eta bueno, azkenien transmisio hori etxeko sukaldetan indiana oindala oso gutxira arte, ba bueno, ba gaurrengo da holtza gainean.